Estadioaren bihotza den eraikin nagusiko obren egoerari eta bilakaerari buruzko informazio eguneratua datorkizue. Azken hilabeteetan, asko aurreratu da guneen eraberritze lanetan. Gizonezkoen eta emakumezkoen aldagelak ikus daitezke, bai beheko solairuan, bai lehenengo solairuan. Baita fitness aretoa ere, eremu funtzionala. Isotonikoak, kardio eta pixu libreko eremuak barne. Dagoeneko, ikus daitezke Irox gunerako lehenengo solairuko guneak, Astapeneko igerileku berria, 25 metroko lehenengo igerilekua eta 25 metroko bigarren igerilekuak hartuko duen eremua. Eraikin berria gazteen eraikinera hurbilduko duena. Izan ere, metro bateko tartea besterik ez da egongo bien artean. Era berean, kirol edukiontzi bat izango duen terraza solariuma amaitu da. Eraikin nagusiko terraza eta gazteen eraikinekoa pasabide berri baten bidez lotuko dira. Bigarren solairuan, kluben eta ikastetxeen aldageletarako guneak zehaztu dira, eta familientzakoak ere bai, baita Judizmendiko bulegoak eta 150 metro kuadroko gela aktibo bat ere. Aipamen berezia merezi dute eraikin berria segurtasunaren eta ingurumenaren eraginkortasunaren adibide egiten duten azpiegitura elektrikoek, klimatizaziokoek, uraren berrerabilpenekoek eta suteetakoek. Erritmo honean goaz aurrera, gero eta gutxiago falta dugu estadio berriaz disfrutatzeko. Zorionak eta urte berri on!